Bueno, eskerrik asko, antolatzaileei konbidatzeagatik eta gainontzekoi larun bat agoiz fresko baten onera etortzeagatik. Eskatu zieten Euskal Herriko basoei buruz, beren egoeraz eta zerbait kontatzea. Eta badakizute, unibertsitateko irakasleak ez garela oso langileak, orduan pentsatu nuen, azkeneko diagnostiko honen inguruan zein izan da, eta hori irakurriko dut. Eta nik dakidala, azkeneko diagnostikoa da hor daukazuten hori. Gipuzkoako batzar nagusietan iaz sortu zen olako ponentzi bat, basoen eta basogintzaren egungo egoerari buruz. Hainbat eta hainbat jende konbidatu gintu zen, hemengo asko izan ginenan gure iritzia eta gure datuak eta erakusten, eta azkenean txosten bat egin zuten, eta txosten horretako zera batzuk azpimarratuko ditut. Gipuzkoa zuhaitzez estalita dauka lurralderen 171. Suedia, Finlandia eta zakizen batek aina. Biodibertsitatea aberatsa du. Bereizgarria da, elkarrekin bizi direla hainbat hosto zabal eta konifero espezie. Banaketa orekatu eta heterogeneoa osatzen dutela. 28.000 hektarea ditugu zertifikatuta, PFC-arekin. Foru Aldundiak baso kudeaketa jasangarriaren aldeko apustu sendoa egin du. Ahulguneetan, arazo bada kudeatu gabeko basoaren azalera handitzen ari dela, hori ja 1,6 da eta arriskutsua da nonbait. Mehatxuetan, mehatxu nagusia, basoen kudeaketa bertan bere uztea. Horrek ekosistema naturala mantentzea arriskuan jar dezake. Uraren kalitatea txartu, karbono xurgatzeko gaitasuna murriztu, irakurri. Etorkizunerako gakoak kudeatu gabeko baso misto atlantikoak kezka nabarmena sortzen jarraitzen dute. Beharrezkoa da Gipuzkoako basoetan koniferoen egungo azalera gutxienez mantentzea. Gutxienez esan ditu alba da konifero gehiago. Eta gauza oso kezkagarri bat. Badirudi gizartearen lehentasuna duten interesak airearen kalitatea, estetika, osasuna eta biodibertsitatea direla. Falta zaila esatea biodibertsitatea bezalako txorradak direla. Eta hori dagokionez ezinbesteko da komunikazio eta pedagogia lana. Irakaslea nahi zenez, pedagogia pixka bat egitera nagoa. Euskal Herri hartzen baldin badugu, gorriz kanpoko espezieak, berdez bertakoak, oso banaketa berezia dago. Bizkaia Gipuzkoa batez ere gorria da, baso gehienak edo zuhaitzez estalitako leku gehienak eksotikaz estalita dazkagu, iparraldean Nafarroan ez. Araban ere, gutxi. Eta beti esan izan zaigu, eske Bizkaia eta Gipuzkoan lur gehiena pribatua baita, eta Nafarroan eta Araban ez. Iparraldean ere gehiena pribatua da, baina ez dago eksotikorik. Baina, fijatzen baldin bagara, lur motaren arabera zenbatekoa den eksotikoen proportzioa, Nafarroan lur pribatuan 106 dira eksotikoak, lur publikoan 104. Araban, lur pribatuan 136 eta publikoan 111. Bizkaian, 170 eta 75. Politika bera, basogintza eredu bera jarraitzen dute Bizkaian eta gutxiago Gipuzkoan, lur publikoan eta lur pribatuan. Beraz, hau ez da lurraren jabetza, da ze helburu ezartzen ditugun, edo ze planteamentu daukagun. Gipuzkoako bi mendi, zein da pribatu eta zein da publikoa. Ezkerrekoan dena pinudi bada, eskuinikoan dena pagadia da. Asmatu duzute, pagadia pribatua da, handatza publikoa, ez publikoa herri txiki batekoa. Ez, diputazioaren mendia dira. Hemengo gehientsuen mendia da. Beraz, guk erabaki dugu, erakunde bezala, hori dela nahi duguna. Nola analizatu behar da basoen egoera, zer erabili beharko genuke kontuan? Gauz asko, teorian, ikusi beharko genuke zuhaitzen osasuna nolako den, ingurumenean zer eragina daukan, biodibertsitatea, gizartean, ekonomia, ondasun eta zerbitzuen ekoizpena. Eta, hartzen baldin duzute edo zein baso plan, beti onura pila bat etortzen dira. Zerbitzu ekosistemiko pila bat. Basoek, la hostia, gauz asko ematen dizkigute. Zura, eiza, perretxikoak, ura, dena ona.
Gero ikusi behar da ez, kudeaketa plan horren sarrera baizik eta gero zer egin behar den. Eta hor datoz koskak. Zer askotan esaten da, basok hau dena eman lezakete, edo ematen dute, baina gero zer egiten dugun gauza batzuk edo besteak eman ditzakego. Bai? Dena ez daiteke batera lortu. Gauza pila bat eman ditzake basoak. Baina gaztainak nahi ditugu, ondjoak, klimari aldaketari aurre egitea, belarra, ura, igadura, papera, garai baten, badira zenbait, basogintza mota ultraintensibo egiten saiatu zirenak, ganadua, ontzigintza, ikazkintza, ez dakizan mila gauza batera lortu nahi izan ziren, gaur egun toki batzutan oraindik olako erabilpen anitzak bultzatzen dira, beste toki askotan, askoz ere ikuspuntu estuagoa izaten da. Eta hemen dauzkatzuta adibide batzuk. Iratiko ianean, zura da gehien bultzatzen dena, zuraren ekoizpena kalitate honeko zura bultzatzen da. Bai? Ultzaman, bai, zurare ustiatzen da, baina bereziki perretxikutan daukate arreta, jarrita. Artikutzan ura. Bizkaia eta Gipuzkoako toki gehienetan, egurra, baina egurra papera egiteko edo paleak egiteko. Egurrik merkena eta txarrena. Nahi zuten ziurtagiria jarri, baina oso ikuspuntu desberdinak erabiltzen dira. Bai? Eta orduan, zerbitzuen artean gatazkak sortzen dira. Honen adibide oso politia Gipuzkoan bertan daukagu, Aiako Harriko Parke Naturalean. Parke horrek 7.000 hektarea dauzka, Bidasoatik Urumeara, ia guztia herri lurrak dira, eta dira udaletako lurrak. Baina aldundiak kudeatzen ditu. Onura publikoko mendi izendatuta daudelako. Horrek esan nahi du, kudeaketa aldundiaren esku dagoela. Eta 2000 urteren bueltan, Iñaki Aizpurik ni baino bekidak ezki data horiek, hor olako eztabaida izan zen. Aldundiak nahi zuen jarraitu, hor dauzkatzen basoiek publikoak dira, eta ikusten zute asko eta asko pinudiak direla. Eta aldundiak nahi zuen basogintza intensibo horrekin jarraitu, eta udalek esaten zuten ezetz. Udalak dira Irun, Errenteria, Oiartzun, Hernani eta Donostia, eta horiek esaten zuten guri, egurrak ematen digun dirua uskeri bada. Guk basoa nahi dugu edo mendia nahi dugu, basiatzeko, perretxuko abiltzeko edo aisialdiarako nik zer dakitzar. Eta holako eztabaida nahiko gogor bat izan zen, eta patronatuan, parkeko patronatuan, bilera batean, parkeko zuzendariak esan zuen, Kieto, Euskal Herriako natura babesteko legeak dio parke naturalak direla biodibertsitatea eta babesteko, natura babesteko, baino baitare bertako ekonomia bultzatzeko. Beraz, ez da bakarrik txoriak eta tximeletak eta perretxikoak. Diruz hitz egin behar dugu. Ere, bale? Esan genuen, hitz egin dezagun diruz, eta soilik diruz. Zenbat diru ematen dute parkeko baso guztiek egurretan urtean? Ba, igual dira oraindik pezetan garaia zen. Uste dut zirela, 30 milioi pezeta. 30 milioi pezeta, diru asko zen, hemenko gehienek ezautu dituzute pezetak. Pertsona batentzat, bai, baino Irun, Errenteria, Hernani, Oiartzun eta Donostia. Bai? Eta zenbat diru ematen du parkeak uretan? Okeraz naiz, 300 aldiz diru gehiago ematen du uretan. Gipuzko erdiak hortik edaten du. Bai? Eta orduan esan zen, egurra edo ura, zer da bultzatu beharko genukeena. Eta bertan hartu zen erabakia, bertan dauden, lur publikoan dauden baso guztiak denborarekin bertako basora pasatuko zirela. Eta gaur egun, 20 gutxi urte batzuk pasatu dira, pinudi gehienak desagertu egin dira, eta bertako basoaz ari gara ordezkatzen. Bale? Orduan, basoari nola begiratzen diogun, erabaki batzuk edo besteak hartzen ditugu. Eta uraz ari naizela, basoak bai, funtsezko betekizun daukate uraren ziklo erregulatzen, baina hor ere gauzak nola egiten ditugun asko aldatzen da. Hor daukazute Olazarko erreka, Kintoan, Nafarroko basorik onena, hobekien kudeatuta omen dagoena, eta baso ateratzerakoan begiraze txikizio ari diren egiten. Zuen informaziorako Kintoan, zegoen ursatorra, Pirinioetako mutur luzea, suntxitu eginda, desagertu eginda. Ez dut esango horregatik bakarrik denik, baina horrek ere jokatuko zuen. Bai?
Eta gero, unaik gero hitz egingo du, baina zuhaitz espezie guztiak ere ez dira berdinak honetan. Eukaliptuak badakigu lurra egiten duela iragaizkaitzagoa, ur gutxiago infiltratzen da, uholde handiagoak izaten dira eta lehorte handiagoak. Eta ez hori bakarrik, askoz ere mozketa gehiago egiten dira maizago, eta askotan paisaiak hola dauzkagu. Eta gauza bat, hemen ikusten dut toki desberdinetakoak zaudetela, baina Bizkaiko mendebaldean bereziki, eta Gipuzkoan ere desiente, ikusten dugun gauza bat da, errekak beti daudela uer. Ez euria egiten duenen beti. Hau, abuztuan ateratako argazki bada, astebete zeraman euririk egin gabe, eta iako errekak txokolate kolorea du. Horrek esan nahi du lurra galtzen ari dela, eta hori izan normala. Uholde handi batean, bale, baina ez hemen, eta ez hor, ez gaude uholdetan. Orduan, hemen ere beste adibide oso polit bat daukagu, Euskal Herrian, Artikutza. Artikutza Donostiako udalak erosi zuen, 1919an, orain da 100 piko urte, uretarako. Eta geroztik 100 urtetan, saiatu dira, ahalik eta ur honena mantentzen. Eta hori nola lortzen da? Bat, ez dute basoa ustiatzen. Saiatu dira ahalik eta gehien basotzen, saiatu dira ahalik eta pista gutxien eukitzen, eta ahalik eta hobekien mantentzen. Ez da izarik egiten, ez da rantzik egiten, ez da... Eta daukate urik onena. Bai, Artikutzan badakizute urtegi bat bazegoela, txarra, gaizki egindakoa, zarkituta gelituzten, baina berago egin zuten beste urtegi handiago bat, Añarbe. Ur bera da, pixka bat berago biltzen da. Eta honek, Gipuzko erdia hornitzen du urez. Lehen esandako zerbitzu ekosistemikoetako bat. Orduan gaur egun, uran pentsatu dugulako, dauzkagu basorik dibertsuenak, daukagu karbono metaketa pila bat, dauzkagu onura pila bat. Eta horrek galdetzera narama eta zergatik Artikutza bakarrik, zergatik olako salbuespena. Ez dugu Artikutza gehiago behar, ez daude beste toki batzuk Euskal Herrian olako zerbaiten beharra eukiko luketenak. Gipuzkoan bertan Aixolako urtegia. Elgeta eta Eibar inguru hortan. Lehen dena pinudiz inguratuta zegoen, orain ja pinua gainberan dago, desagertu egin da, eta eukaliptoa landatzen ari dira. Bide honetik goaz. Orduan, hor ez daiteke Artikutzako eredua jarraitu. Ez dut esan nahi lurra erosi, beste aukera asko daude baino. Orduan, basoak eta lurra, basoak ezinbestekoa dira lurrari usteko bai, baino hor daukazute lehen aipatutako baso zertifikatuetako bat. Bale? Gipuzkoan, baso publikoa, kutxarena, kutxa publikoa zen garaian. Eta olakoak egunero gertatzen dira, hemen lehiotik behiratu ikusi daitezke olakoak ere. Eta aspaldi, duela 30 urte gutxinez, Jose Miguel Edesok eta egin zituzten hainbat ikerketa Gipuzkoa eta Bizkaian, eta erakusten zuten zenbat materia organiko dagoen, zenbat lurra galtzen den landaketa heldu batean, mozketa arina esaten ziotena, ertaina eta gogorra esaten ziotena. Mozketa gogorreko kasutan, 100 tona lur hektareako eta urteko galtzen ziren. Hori asko da edo gutxi da, izugarri da, baina ez bat zaudete konbentzituta, ondorioi erreparatu. Hemen daukazute zenbat azten diren zuhaitzak, urrungo belaunaldiko zuhaitzak. Mozketa harinarekin, 180 metro kubiko hektareako, mozketa gogorrerakin 22. Hau da, ari gara lurra galtzen eta ari gara basoaren urrungo belaunaldia kaltetzen. Ez da bakarrik txoriak eta olako gauzak. Jasangarritasuna erabat kolokan jartzen du honek. Beste atal bat, basoak eta biodibertsitatea, bai, basoak oso dibertsuak izan daitezke. Batzuk oso dibertsuak dira, eta beste batzuk, oso pobreak dira, eta tarteko egoera asko dauzkagu. Basoetan non dago biodibertsitatea? Biodibertsitate mehatxatua batez ere dago baso zaharretan. Zergatik? Ia ez zaigulako baso zaharrik geratzen Europan. Baso gazte pilaka dauzkagu, baina espezie batzuk badira zaharretan bakarrik topatzen direnak, edo bereziki zaharretan topatzen direnak. Eta hainbat eta hainbat landare, liken, koleoptero, ugaztun eta daude.
Eta gero eta argiago daukagu, hor garrantzitsua dela basoen heldutasuna, basoen adinare bai ez, zuhaitzena baizik eta basoa zenbat mende daramatzan toki horrek baso izaten. Tamaina ere hontan oso garrantzitsua da. Unada txikiek oso dibertsitate txikia daukate, eta gero konexioak ere bai, basoen arteko konexioak. Ze basoko edozein animali, basakatua nola mugituko da urrengo baso zaharrera. Hemen daukazute konexioen adibide oso argi bat, hori da osmoderma eremita, da kakalardo bat enborzuloetan bizi dena. Eta bere bizi osoan behin edo bitan ateratzen da, egan egiten du, esaten dute 100 metro, ez gehiago, eta beste enborzulodun bat topatu behar du. Oso espezie mehatxatua da, ze Europan ez daude enborzulodunak 100 metrotik behin. Bai? Orduan, nolako bat oso habitatak ditugu? Hontan badaude ikerketak, ze Natura 2000 sarean 6 urtetik behin neurtu behar da zein den baso habitaten egoera. Bai? Horiek dira Euskal Herrian ditugun lehentasunezko habitatak, Natura 2000 sarean sartzen direnak, eta Nafarroan erdiak daude egoera egokian, erdiak daude egoera desegokian. Eaen denak, salbuespenik gabe daude egoera desegoki edo egoera txarrean. Hoi da realitatea. Ez dut esan nahi unadaren bat izango da ongi, baina habitat mota bezala egoera txarrean daude. Bai, zein da problema? Berriro ere egiturak. Basoak dira, dauzkagu simplifikatu giak, berdinegiak dira, mendetako kudeaketa intensiboaren ondorioz sortu zaizkigun basoak. Eta hau, ez da gustatu edo ez gustatu. Legeak dio, Natura 2000 sarearen atzean dagoen habitat arteztarauak dio, kontserbazio egoera onean egon behar dutela, eta hori administrazioaren ardura da, obligazio bat da. Ez da gustoko kontu bat. Orduan, ze arazo dituzte? Hor ezkerreko baso hori esate baterako, fijatzen baldin bazarete espezie bat, zuei guztiak adin berekoak, denak oso gazteak, ez dago enbortzulodunik. Orduan, Euskal Herrian orokorrean dauzkagu unadak oso txikiak, baso gehienak oso gazteak dira, espezie gutxi, eta gehien bat ustiatu izan direlako, edo orain, edo iraganean, hor daukagun pagadi hori mendeetan ustiatu da oso modu intentsiboan, arkitektura oso simplea da, ez dauzkagu geruza desberdinak, egurrilik ez dago ia, konexio gutxi dauzkagu. Horiek dira, balorazio hori egin zutenek esaten dizkiguten arazoak. Beraz, habitat aldetik, Nafarroan hobekixio, Euskadin gaizki. Baina, agian, habitat bezala gaizki baldin baduzkagu izango da, beste aldetik oso ongi dauzkagulako. Ustiaketaren ikuspuntutik, bai? Orduan, nolako zuhaitz ustiaketak ditugu? Hau baloratzeko nik uste dut ingurumenaz hitz egin beharko genukela, eta zerbait hitz egin du, lur galeraz, uraz eta abar. Baina horrez aparte, hitz egin beharko genuke ekoizpenez. Zenbat egur ekoizten dute, ekonomiaz, zenbat diru ematen du horrek, eta osasun daukate zuhaitzek. Bai? Eta noski, oso egoera desberdinak dauzkagu Euskal Herrian, baina ekoizpena. Hemen daukazute, azkeneko 50 urteetan, nola aldatu den behien ekoizpena Europan. Behiek, orain da 50 urte baino, 2 aldiz esne gehiago ematen dute. Ardiek berdin. Baratzek, orain da 50 urte baino, 4 aldiz gehiago ekoizten dute. Lehen sektorean, ekoizpenak gora egin du. Teknikako betu ditugulako, intentsifikazioa, 1000 gauza daude. Horrek bere alderdi txarrak ere badauzka, baina ikuspuntu produktibista batetik gorantz doa. Bai? Euskal Herrian, omen daukagu Europan eredugarri den sektore bat. Teknika aurreratuenak erabili dituena, ohikuntza genetikoa, ez dakiz, eta batez ere hori erabili da insignis pinuan. Eta nola aldatu da insignis pinuen ekoizpena? Ez dakit. Ez dakit, ez dagoelako datu publikorik. Ojo, datuak badaude. Ze basoan mozten den aldiro, oso erresa da jakitea zenbat urte dauzkaten zuhaitz horiek eta zenbat metro kubiko atera ditugun. Hori beti apuntatzen da.
Zuetako norbaitek badauzka datu horiek, nik ez. Eta ez ditut inon ikusi. Orduan, daturik ezean, zer egin behar dut? Baserritarrekin hitz egin. Eta baserritar guztiek esaten dizute, jo, lehenbiziko pinuaik, haik bai hasi zirela. Bigarrengoak, bueno, erdia eman zuten. Hirugarrengoak, hil egin ziren. Hoi haitxu duzute inoiz, ez? Eta ez dizu horrek susmo txarrik ematen. Beste arlo guztietan gero eta gehiago ekoizten baldugu, hemen hainbeste inbertitu aldin badugu hobekuntza eta ez dakit zertan, eta orain, nola dago Gipuzkoa? Ez dago pinudi bat bizirik. Bakarren bat gelditzen da, 2 urte eman. Hemendik 2 urtera, ihartu da azkenikoa. Bai? Eta nire ustez horrek iradokitzen du, oso bide txarretikoa zela. Ikuspuntu ekonomikotik, hau komplikatuko da. Ze ekonomia ez dago gure esku bakarrik. Asko da, nazioarteko merkatuek eta nola funtzionatzen duten. Eta hemen daukezute, intxindizpinuaren salneurria zein izan den baitere, azkeneko 30 urteetan edo, gora bera izugarriak. Izugarrizko diru pila ematen du bai, batzutan. Ez, gure baserriko telatua horrekin konpondu zen, ja, bai. Eta zenbat ordu sartu zituen zuen atxonak pinudi hori zaintzen? Ordu horiek kobratu izan balitu, ez? Prezio normal baten, zenbat diru ateako zuen. Edozein modutan berriro datu ofizialak bilatu ditut. Gipuzkoako aldundiak orain da 2 urte atera zuen txosten bat, eta Nafarroko gobernuak 2017an ateratako. Gipuzkoan, basoek hartzen dute azaleraren 72%. Bai? Barne produktu gordinaren 0,056 ematen dute, errepikatuko du, 0,05. Ez da 0,1 ez da iristen. Ez 1,1 edo 1,5 edo. Nafarroan, basoek azaleraren 1,40 hartzen dute, 42, eta barne produktu gordinaren 0,12 ematen dute. Bai? Gipuzkoan, nekazaritzak, eta Gipuzkoako nekazaritza Nafar batentzat parra emateko modukoa da, ematen du basoak baino 80 aldiz diru gehiago hektareako. Gipuzkoan txakolinak, Gipuzkoako baso guztia baino diru gehiago ez dakit ez ote duen ematen. Bai? Eta zer dago horren atzean? Besteak beste, espezializatu garela, Gipuzkoa eta Bizkaian batez ere, egur merkea eta balio erantzi txikiko produktuak ekoizten. Daukagu lurraldearen erdia estalita pinuz zertarako paletak egiteko. Edo papera. Hoi da egiten duguna. Beraz, ikuspuntu ekonomikotik, hutsaren urrengoa. Osasuna. Esango nizuke honena dela leihotik begiratzea. Alde Atlantikoan, Nafarroako alde Atlantikoan, Gipuzkoakoan, Bizkaikoan, kriston kontrastea dago eta iparraldekoan ez dagolako espezie eksotikorik ia, landaketa eksotikorik, baina begiratzen baldin moa dituzute bertako basoak, hor daude. Eta kanpotik ekarritako guztiak denak hilda daude. Ez kriptomeria ez, eman 20 urte. Bai? Insigniza, bai, banda marroia ez baina ez, da insigniza da, larizioa da, banksiana da, pinu guztiak. Aritz Amerikarra nola dago? Gaur egun, Aritz Amerikarra saltzen da, zu egurretarako. Balio erantzi ikaragarriko produktua. Ez? Eta, esan dakoa, eta okerren funtzionatu dena da sektorea gehien bultzatu duena, insigniza. Nire ustez horrek gainustiak eta islatzen du. Urtetan, gainustiatu egin ditugu gure lurrak eta gaur egun problema izugarria duzkagu. Mediterran aldean kontua desberdina da, eta hor batez ere transizio zonan iruditzen zait hasi garela ja osasun arazo handi xamarrak izaten klima aldaketarekin. Pirinio aldean esate baterako pinudiak eta ari dira nahiko sufritzen. Eta hori hortaz horrentxe hitz egingo dizut pixka bat. Banda marroia aipatu nahi dut, ze Euskadin, banda marroia izan zen olako 2018an,
Buelta Espainia edo turra zen, hemendik pasatzen zen, ez dakit ez dut gogoratzen, helikopteroko irudiak denak gorriak azaldu ziren da, ze pasatzen da hor, ez? Kolpez, izugarrizko sorpresa izan genuen. Bueno, egia da, Bandamarroia orain da 40 urte bazegoela. Eta zer egiten zuen administrazioak begiak itxi. Eta hor dagoen Pinudi hartori, lasai. Ez da txarra, bai? Eta nik uste dut hori izan zela iragarritako eriotza baten kronika. Iritsi da momentu bat, non, hainbeste datu da, baina ez Bandamarroia eta Fusariona eta beste gaitz pila badauzkagu. Baina nire ustez, ez da kanpotik, hola ez, sorpresan etorritako zer, ez da klima aldaketa. Ze klima aldaketa baliz bertako espeziak ongo lirateke okerrago. Ze bertako espeziak dira bertako klimara moldatuta daudenak. Eta oso lotuta dago, balen esan dakoarekin, gainuztiak eta lurzoruen poberretzea eta horrelako gauzak. Zenbat eta estresa handiagoa izan ingurunean, orduan eta gaitasun gutxiago daukazu haitzak aurre egiteko edozein gaitzei. Eta orduan berdin du marroia edo gorria etortzea. Ez? Beraz, landaketa exotikoen balantzea, nire ustez, ekoizpenaren aldetik, ekoizpen metro kubikotan txarra, beherantz doa, osasunaren aldetik penagarria, ingurumena nahiko txarra, ekonomiaren aldetik parregarria. Eta esan dakoa, arazo ez da klima, ez da gaitz zehaz bat, ez da espezie bat. Ze Lizarra momentu honetan gaitz berri bat iritsi da eta kezkatzeko egora daukadu. Garai baten Zumarrak gaitz oso larria izan zuen da. Kasu honetan denak dira. Eta nire ustez hori da kudeaketa ez jasangarriaren adibide perfektoa. Jasangarria da denboran zehar mantendu daiteken zerbait. Eta insigniz pinua bukatu baldin bada eta beste zerbaitegatik ordezkatu behar baldin badugu, da ez dela jasangarria. Bai? Eta krisi honetan gaudela, sirena kantua gaitzen ditugu. Eukaliptoa, izugarrizko, nola esaten zaio, zuaitzen Ferrarixe, esaten dio, zuek ezautzen duzuten batek. Bai? Eta bai, Ferrarixe bestin azkar azten da, baina zeinek nahi dumen Ferrari bat eta dago prest hori lujo hori mantentzeko. Bai? Eta bere eguneroko etxera hortan joateko. Orain da urte batzuk badakizute egin genuen lan bat Jaurlaritzaren zat, gero Muniben argitaratu zena, eta konparatzen genituen eukaliptadiek bertako basoekin eta pinudiekin, hainbat aldagai eta guztitan, denetan, topatu genuen okerragoak zirela bertako basoak baino. Eta hori guretzat sorpresa bat izan zen, Nik benetan pentsatzen nuen, banekin eukaliptuak erreketarako txarrak zirela, ze hori ikertutan dukan, baina pentsatzen agian liken entzat oso nada, edo ez dakitze kakalardo espeziaren zat, ez. Bai. Eta sirena kantu horiek naramate beste kontu batera, Galiziatik tarteka berri batzuk etortzen dira, esateaterako, Galizian ja ez dira eukaliptus globulus landatzen ari, nitensa. Baina nitensa ez altzen toki hotzetarako eta orain klima berotzen ari dela, globulus gero eta erresagoa zibarko litzateke ez nitensa. Zergatik, gaitz gutxiago daukaluko, baina globulusak ez zeukan gaitzik, ez ja hasi baita gaitz asko izaten. Eta ez hori bakarrik, gaur egun Galizian ari dira landaketak egiten lehenbizik glifosatoa batata eta gero ongarrituta. Ez da zula egin eta zuaitza landatu baizik eta askoz ere inpaktu handiagoko gauzak egiten ari dira gaur. Beraz, han ere arazo handiak dauzkaten seinale. Sirena kantuak, sekoia, kriston zuaitza, oso handia egiten da hori argi dago, zura gorrizta, oso preziatua edo kriptomeria edo nahi duzutena. Eta jende guztia, ero moduan horiek sartzen. Ez dakit, batzuk ja badituzute urte batzuk eta gogoratuko duzute garai baten Lawson altzifrangatik gauza bera esaten zela. Lawsoniana edo, ez? Eta egia da, dagoen zurik onena horrek dauka, Kanadan izugarrizko prezio egiten du. Landatu zen pilaka, hemen daukazute, Donostiak 2018an saldu zituen 17 hektarea Lawson altzifre, Oberan mendian, 28 euro metro kubikoan saldu zuen. Eta hori da, insigniz pinuak ematen duena baino gutxiago.
80 edo 70 urteko zuhaitzak. Bai, eta ez hori bakarrik. Gaur egun lausanianak ihartzen ari dira. Bai, gaitzak horrera ere iritsi dira. Beraz, ojo sekuoia, ojo horlako gauzetan, lehenbizik urteetan oso ongi hasiko dira, baina... Eta gero, gatoz, benetan arazo larria den horretara, eta da basoaren abandonoa. Esan dizuet, ekosistemaren ikuspuntutik, batzar nagusien arabera, edo batzorden horren arabera, dela dagoen kalamidaderik handiena. El bosque abandonado ocupa el 16% del total de la masa arbolada, eta sortu behar izan da fundazio bat horri aurre egiteko. Eta nire galdera da arazoa norentzat edo zerentzat. Gipuzkoan bereziki, bertako basoa dator, tiro bat bezala. Izugarrizko abiaduran. Nik hor arrazorik ez dut ikusten. Eta goazen adibide zehatzetara. Hemen daukazute Leitzaran. Ezagutzen duzute autobidea, Donostiatik Iruñera doana, gogoratuko duzute asko garai baten eztabaida izan ziren, gerra autobidea egin edo ez egin, azkenean onartu zen autobidea egitea, baina aldundiak erabaki zuen konpentsatzeko, Leitzarango haranean zeuzkan 3.000 hektarea pinuditik bertako basora pasatzea. Hori orain da 30 urte izan zen, eta eskandalo bat izan zen. Nola egin dezakegu olako hankasartzea handia? Hain emankorrak diren pinudiak nola utzi ditzakegu abandonatuta ezer egin gabe. Eta orain bueltatzen bazarete toki hortara, hori dena, orain da 30 urte pinudiak ziren. Eta hor dira Gaztainadi, Arizti, Pagadi, eta datoz ikaragarrizko indarrean. Eta denetatik egin dute, batzutan landatu, beste batzutan ezerrez utzi. Eta bertako teknikariek esaten ziaten, honena ezerrez egitea, berez etorriko da. Horre, ez du esan nahi toki guztietan. Nik orduan plantatzen dudana da, orain da 30 urte arrazoizkoak izan bagina, eta jarraitu izan bagenu, hain eredugarri eta jasangarri zen pinuaz erekin, gaur egun zer eukiko genituzke 3.000 hektarea pinu ihar. Ze Leitzaran da banda marroiaren epizentroa. Bai? Beraz, abandonoak ez dauzka berez halako arriskuak eta bai, inbertsio handiak egiteak beste zea batzutan, ez? Landaketa intensiboago batzutan. Bueno, mundu ez ezagun bateragoaz, badakizute klima aldatzen ari dela, espero dut hemen ez dela izango inor klima eszeptikorik. Topatzen ditut. Behin batek galdetezian, segura lenitzen hortaz, eta esan nion baietz, lurrak eguzkiaren inguruan bira egiten duela, borobila dela eta berotzen ari dela. 3 gauza biek berdin, ziur gaude 3 gauza bietaz. Baina klima iraganean ere aldatu da, bai. Hemen daukazuten nola aldatu den, azkeneko 800.000 urtetan CO2 kontzentrazioa. Ez da klima, baino ia bai. Hor daukazute azkeneko 150 urtetan nola aldatu den. Bai. Beraz, mundu berri batera goaz. Baldintzak aldatuko dira. Ez dakigu osongi noraino, ez dakigu osongi zenbat. Baina orain arte balio izan duenak ez du gehiago balioko. Vale. Orduan, basoak eta klima aldaketa gaia oso kezkagarria da. Zer izan zen, 2022an izan genuen uda bat desastrosoan, abeltzain guztiak, belar faltan, izugarrizko problemak izan ziren. Begiratzen baldin badituzut datuak, 2022an Gipuzkoan prezipitazioa izan zen bataz bestekoa, betikoa. Temperatura izan zen gradu bat altuago. Horrek zer esan nahi du? Oso margen txikia daukatela hemengo lehen sektorekoak. Pixka bat iotzen baldin bada temperatura, pixka bat murrizten baldin bada prezipitazioa, arazo handiak etorriko dira. Euskal Herrian nik esango nuke oraingoz eragina nire irudikoz behintzat txikia da. Hor transizio klima horretan lehen esan bezala Pirinioan edo Balderejo inguruan eta ikusten dira zuhaiz batzuk desente zigortuk, baina eta etorkizunerako zer egin behar dugu? Ez dakigunez etorkizuna zein izango den, bilatu behar dugu dibertsitatea. Ezin ditugu arrautza guztiak saski batean jarri. Eta ez da espezie askorekin probatu bakarrik, nik uste dut hori baino importanteagoa dela, dibertsitate genetiko handia daukaten espeziak.
bai? Eta dibertsitate genetiko handia daukaten espeziak zein dira, justu, orain arte landu ez ditugun horiek. Ze pinuarekin egin duguna da, klonatu eta dibertsitate genetikoa murriztu. Ez, aritzak, arteak, bertako zuhaitz askok dibertsitate genetiko askoz ere altuago daukate. Eta aritza hemen azten da eta askoz ere egualderago ere azten da. Beraz, bueno, izan daiteke. Bai? Eta beraz, Euskal Herrian baso oso garrantzitsua da bai, baina ez zuragatik, ez egurragatik, beste gauza asko daude horrekin lotuta. Baso politikak ondorio ugari dauzka lurrarekin, urarekin, biodibertsitatearekin, arazo handiak dauzkagu. Gipuzkoako ponentzia horretan aipatu ere ez da egiten gaixotasun hitza, baina ponentzia hori sortu zen, hemengo basoek ikaragarrizko gaixotasun pila dauzkatelako. Vale? Eta horiek nire ustez dira intensibismoaren ondorio. Bai? Eta beraz, etorkizuna edo irtenbidea ez diteke nire ustez izan gero eta gehiago. Baizik eta hasi behar dugu, pentsatzen basoetan beste modu batean. Horrek esan nahi du landaketa exotikoentzat ez dela lekurik, ez? Artoare jarraituko dugu ekoizten, pentsatzen dut. Bueno, orduan, nik uste dut, jarraitu daitekela espezie exotiko batzuk ere lantzen. Baina hasi beharko duguna da pentsatzen, modu ez horren intentsiboan egin beharko dela. Bertako basoak ere badutokia. Nire ustez, badutokia bertako baso ustiatuak, Nafarroako toki askotan egiten den bezala. Baina baita ere, behar ditugu baso batzuk ustiatuko ez ditugunak. Edo oso harin ustiatuko ditugunak. Behar ditugulako baso zaharrak, biodibertsitate altukoak eta bar. Oso importantea niretzat, bereziki Gipuzkoan eta Bizkaian, berezi ekimen publikoa eta pribatua. Gauza desberdinak egin beharko genituzke. Toki pribatu eta publikoetan. Bertako basoaren balio naturala bultzatu eta landaketak eta ditugun kasuan, jasangarritasuna bilatu. Oraindik ez dugu topatu, labelak bai, baina ez dago landaketa mota bat Euskal Herrian jasangarria suertatu dena. Eta hori da, eskerrik asko.